Kurt Geibon, zure izena eta abizena? Maite Núñez. Maite Núñez. Zure izena eta abizena? Uxue Sarasola. Aupa Uxue Sarasola. Zenbat urte dituzu Uxue? 7. 7, ia ni bezala, oso ongi Uxue. Zure lagunek baino opari hobeagoak nahi dituzu Maite? Bai. Ai, zergatik. Bestela enbidia ematen dit. Claro, enbidia ematen dizu, hori normala da, ni ere pasatzen zait. Egia alda, behin erregek entzun zenitula zure etxean? Ez. Ez, eta gustatuko litzaizuke ikustea? Bai. Bai. Zer esango zenioke? Zuk imaginatu errege bat ikustuzula, Meltxor, Gaspar, Baltasar, zer galdetuko zenioke? Zenbat urte dazkan. Zenbat urte dazkan, bale, oso ongi. Belenen dagoen Jesusitok, behin esan zuen, Gabonetan ez direla gezurrak esan behar. Zuk esaten aldituzu, gezur txikiak horrela Gabonetan? Ez. Igual gezur txiki batzuk esango dituzu Gabonetan? Txiki. Txiki. Zula egoteko, nik Jesusit hori deituko diot, badakat bere telefonoa, eta nik esango diot lasai, ez dituzula gezur gehiago botako. Hau, Jesusitoren telefono zenbakia da. Momentu hontan jaiotzen ez nago, baina turuta entzuten duzunean, utzi lasai mezua. A ber, Jesusito, Maitek botatzen ditu gezurrak baino txiki-txikiak, bale? Eta esan du, hemendik aurrera ez ditula botako. Esan, ez ditut gehiago botako, gezurrak. Ez dit gehiago botako. Bale, venga, entzuten duzunan erantzungo duzu. Zuk inalduzu jagutuna, idatzi alduzu. Oraindik ez. Oraindik ez, kuidau. Uxue, jaskarregi madela, japtita batean hemen daudela. Gauza bat bakarra eskatu behar duzu, bai? Ez. Zenbat? Infinito. Infinito zin da, uxue, hori asko da, aurra asko daude. Merezi aldituzu ba infinito opariak? Kuidau. Haizu, eta opari bat, gordeta gauean, joan, ikusi, ireki, eta berriz itxi, egin duzu? Horrek zan nahi du ez ezta? Ez. Ez. Uxue txikia, zehazkan dago. Gure maitentzat domina dau, rom, rom, rom.